Kaixo, ongi etorria. Polinomioen arteko zatiketan, adibidez, baldin badugu P ixa zati Q ixa, lehenengo jakin behar dugu zatiketa egin daitekeen edo ez. Noiz egin daiteke? Ba hemen jartzen duen bezala, P-ren maila Q-ren maila baino handiagoa baldin bada, bestela ezin da egin. Adibidez, hemen egin daiteke, hau da P, zatikizuna, laugarren mailakoa da, eta hau lehenengo mailakoa egin daiteke. Hau da, hirugarren mailakoa, lehenengo mailakoa egin daiteke. Laugarren mailakoa, lehenengo mailakoa egin daiteke. Baina, zatiketa batean, adibidez hemen izango balitz berbost, ezingo genuke egin. Hoi da lehenengo gauza jakin behar duguna. Gero bestetik esaten du, Q-ren maila izan behar du handiagoa hondarraren maila baino jakiteko bukatu dugula zatiketa. Bueno, gu badakigu zatiketa hasten geanean egiten, P ixa zati Q ixa, hau atatzen dela zatidura eta hemen hondarra. Ba, hondarran goazenean, hau baldin bada Q baina maila handiagoa jarraitu dezakegu egiten. Baina txikiagoa baldin bada Q baino, orduan bukatu da. Berdina baldin bada, oraindik ez da bukatu. Izan behar du txikiagoa bukatzeko. Bestetik ikusi behar dugu hemen ari dela monomio bat zatitzen eta hemen polinomioak direla. Orduan, monomioa denean oso erreza da. Zergatik? Egin daitekeelako banan-banan zatitu. Eta ateratzen dena hori da zatidura. Lau ixa ber lau, zati bi ixa, lau ixa ber lau, zati bi ixa, lau zati bi, bi. Eta maila kenduta, lau ken bat, hiru. Orduan, lehenengoa da, bi ixa ber hiru. Hurrengoa, sei ixa ber hiru. Zati bi ixa. Sei zati bi, hiru, hiru ken bat, bi. Beraz, gehi hiru ixa ber bi. Hurrengoa dugu minus bi ixa ber bi, zati bi ixa. Minus bi, zati bi, minus bat. Eta minus bat jartzen bakarrik minus. Bi ken bat, bat. Orduan hemen izango litzake ken ixa. Eta azkena dugu lau ixa, zati bi ixa. Jarriko dut hemen, lau ixa, zati bi ixa, berdin. Lau zati bi, bi, eta ixak kendu egiten ditugu. Orduan gelditzen zaigu gai askea, gehi bi. Hau izango litzake emaitza. Zatitzailea polinomioa denean desberdin egiten da, jartzen da. Lau ixa ber hiru, ken hamabi ixa ber bi, ken zazpi ixa gehi bost, zati ixa ken hiru. Orduan, era honetara egiten da. Guretzako nagusiena da mailarik altuena duna, ixa. Orduan, egin behar dugu mailarik altuena duena zati mailarik altuena duenaren artean. Egiten dugu zatiketa. Zenbat da lau ixa ber hiru zati ixa? Lau zati bat, lau, hiru, ken bat, bi. Lau ixa ber bi. Orduan, hemen jarri behar dugu lau ixa ber bi. Zatitu behar dugu, handiena handienarekin. Eta hau jartzen dugu. Orduan orain, egin behar dugu banan-banan bideratu lau ixa ber bi honekin eta honekin. Banan-banan, hiru egongo balitz, ba hirukin. Baina bi bakarrik daude. Horrela egiten dugu. Lau ixa ber bi bider ixa, lau ixa ber hiru. Eta jarriko dugu bere mailan azpian. Lau ixa ber hiru. Bere azpian, eh? Lau bider minus hiru da minus hamabi ixa ber bi. Ikusten duzun bezala. Eta ez dugu gehiago. Orduan egin behar dugu orain kenketa. Kenketa egiteko errexena da batuketa bihurtzea. Gogoratu zaitez, nola egiten da? Ba ikurrak aldatuz. Orduan egingo dut kenketa kendu eta hemengo ikurrak aldatu. Minus eta plus. Orduan batuketa egingo dugu. Ondo egin baditugu eragiketak, lehenengoa anulatu egingo dira. Lau ixa ber hiru, ke lau ixa ber hiru, kanpora. Ondo egin dugu. Orain, minus hamabi ixa ber bi, gehi hamabi ixa ber bi, baita ere kanpora, kasualitatez kanpora. Eta jarraitzen dugu. Ke zazpi ixa gehi bost. Orain zein da mailarik altuena duena monomio hau, ezta? Horrela egin badugu hau, zati hau. Minus 7 ixa, zati ixa. Zenbat gelditzen da? Ba, ixa kentzen dira, minus 7. Orduan, jarriko dugu minus 7. Banan-bana biderkatu behar dut. Hau honekin eta hau horrekin. Ba, hasiko gera. Minus 7 bider ixa, minus 7 ixa. Eta minus 7 bider minus 3, plus 21. Eta kenketa egin behar dugu. Orduan, lehen bezala, egingo duguna izango da plus bihurtu eta ikurrak aldatu. Orduan jarriko dut plus, hau ikurra aldatu eta hau ere bai. Eta egin dezakegu ja, batuketa bat. Minus 7 ixa gehi 7 ixa, ondo egin dugu, joan egin zaigulako. Eta 5 ken 21 minus 16. Orduan, badakigu hondarra zein den, minus 16. Jarriko dugu orduan, hondarra berdin, minus 16. Eta zatidura hau izango da. 4 ixa berdin, ken 7. Nola dakigu bukatu dela? Ba, hondarraren maila delako zatitzailea baino txikiagoa. Ikusten, hau da gai askea eta hemen lehenengo mailakoa da. Orain dakigu bukatu dela. Emaitza jarriko dugu, 4 ixa berdi ken 7 eta hondarra minus 16. Bukatzeko zatiketa hau egingo dugu. Jarriko dugu 9 ixa ber 4, ken 9 ixa ber 3, gehi 14 ixa ber 2, ken 11 ixa, ken bat, zati 3 ixa, ken 2. Hartu behar dugu mailarik altuena, 9 ixa ber 4, eta zatitu behar dugu maila altuena duenakin, 3 ixakin. Zenbat gelditzen zaigu? 9 zati 3, 3, eta 4 ken bat, 3. Orduan hemen jarri behar dugu 3 ixa ber 3. Eta kalkulatu dugunean, hasi behar dugu bidertzen, banan-bana hemengo guztiak. 3 ixa ber 3, bider 3 ixa, 3 bider 3 9, ixa ber 3, bider ixa, laugarren mailakoa bihurtzen da. Eta orain dugu, minus 2 bider 3 ixa ber 2, minus 2 bider 3, minus 6 ixa ber 3. Orduan, kenketa egin behar dugu. Kenketa egin ordez, egingo dugu batuketa. Nola egiten da? Ba, ikurrak aldatuz. Gehi, ken, gehi. Orduan, 9, ken 9, lehenengoa kanpora. Minus 9, gehi 6, minus 3. Orduan da, minus 3, ixa ber 3. Eta beste guztia ere jaitsiko dugu. Orain, ikusten duzu bezala, laugarren mailako izan berria da hirugarren mailakoa. Eta egingo dugu berdin, zatituko dugu hiru ixarekin, jakiteko ze zenbaki jarri behar dugun. Minus 3, ixa ber 3, zati hiru ixa, beti honekin zatitu behar dugulako, ze atatzen zaigu? Minus 3 zati 3, minus bat, bat ez dugu jartzen, minus bakarrik. Eta 3 ken bat, bi. Beraz, jarri behar dugu minus ixa ber bi. Eta hasi behar dugu bidertzen. Minus ixa ber bi, bi hauekin. Minus ixa ber bi, bider 3 ixa, minus bat bider bi, minus 3, eta bi gehi bat, 3. Eta orain, minus bider minus plus, bi bider bat, bi ixa ber bi. Zer egin behar dugu? Kenketa. Zer egingo dugu? Batuketa bihurtu. Horra jarriko dugu. Gehi, eta ikurrak aldatu. Gehi, eta hori ken. Minus 3 gehi 3, anulatu egiten dira. 14 ken bi, 12. Ixa ber bi, ken 11 ixa, ken bat. Jarraitu dezagun. Handien hau da orain, bigarren mailakoa. Horren egin behar dugu. 12 ixa ber bi, zati, beti bezala 3 ixa. Zenbat gelditzen zaigu? 12 zati 3, 4. Bi, ken bat, bat. Horra da, gehi 4 ixa. Eta hasi behar dugu banan-bana bidertzen. 4 ixa bider 3 ixa, 12 ixa ber 2. Ta 4 ixa bider minus 2, 4 bider minus 2, minus 8 ixa. Eta egin dezakegu kenketa. Baina guk batuketa bihurtzen dugu, jartzen dugu gehi, eta ikurrak aldatu, ken, gehi. Eta egingo dugu batuketa bat. 12 gehi minus 12, kanpora. Ta minus 11 gehi 8 da minus 3 ixa. Ken bat. Ta bukatzeko, ikusten duzu bezala, berriro ber bi ber bat gehituko zaigu gai askea. Horrela egingo dugu, minus 3 ixa, zati 3 ixa. Beti gogoratu, mailarik altuena duen monomioa zati beti hemen mailarik altuena duena. Zenbat atatzen da? Minus 3 zati 3, minus bat. Baina, orain bai jarri beharko dugula bat, ze ixak joan egiten dira. Jarri beharko dugu minus bat. Ezin dugu utzi minus bakarrik. Orduan, minus bat. Minus bat bider 3 ixa, minus 3 ixa, eta minus bat bider minus bi plus bi. Eta azkeneko kenketa egin behar dugu, bihurtuko dugu batuketa, ikurrak aldatu behar dugu gehi, eta hemen ken. Minus 3 gehi 3 kanpora, minus bat gehi minus bi, minus 3. Orduan, hondarra da minus 3. Hau nola jartzen da? Ba, jar dezakegu hemen bezala, 3 ixa ber 3, ken ixa ber bi, gehi 4 ixa, ken bat, eta hondarra zenbaki bat ata zaigu minus 3. Hau da emaitza jartzeko modu bat, baina beste era bat ere badago. Eta nola da hori? Gogoratu zaitez, P zati Q da zatidura eta hondarra. Nola kalkulatu dezakegu P ixa? Ba egiten da, zatidura bider zatitzailea, Q ixa bider Z ixa, gehi hondarra. Orduan guk hori egingo dugu. Jarriko dugu lehenengo modua beste modu batean. 4 ixa ber 3 ken 12 ixa ber 2 ken 7 ixa gehi 5 izango litzake zatitzailea bider zatidura gehi hondarra, kasu honetan minus 16. Egingo bagenu biderketa eta gero batuketa hau egin, atako litzaiguke beste zenbaki hau. Eta hemen ere berdin, jarri dezakegu 9 ixa ber 4, ken 9 ixa ber 3, gehi 14 ixa ber 2, ken 11 ixa, ken bat, hau, zatikizuna berdin. Lehenengo jarriko dugu zatitzailea, bider zatidura, gehi hondarra. Hau da beste modu bat. Eta hau dena ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur.